Hemen jarraitzen dugu Lanzaroten, egunero gauza berri bat gertatzen da. Hau izango da azkenengo bideoa egiten dudana, zen ja oso nekatuta nago. Nekatuta, umeari ez diogu jaramonik egiten, zen azkenean gaude telefonoakin, esi defensor del pueblo, delegada de Canarias, Eusko Jaurlaritzakin, beste jendearekin, hemen dauden beste jendearekin, eta ja oso nekatuta nago. Ezin dut gehiago indarra pizka bat ustu zaizkit, eta gaur lasai hartuko dut eguna, umearekin egongo naiz jolasten, zen azkenean logela batean sartuta dau, 3 urte dauzka, eta itatxo eta matxo dauz bere gauzak itzen, eta azkenean ez du berari behar duen denbora eskaintzen, eta azkenean nik uste dute importanteena familia dela. Atzo atxaldian den aldatu zen, eta Bilboko hegazkin hori, astelenean ipiniko zuten abuelin Bartzelonatik Bilbora, azkenean hori ez dau. Atzo atxaldian Kanariasetako presidenta edo delegatu zinogotxi bat, ez dakit, nirekin harremanetan ipin izan, eta seguratuzun hori, hegazkin hori ez zegoela. Nik abizatu nuen Eusko Jaurlaritzako harremanetan gauden tipoari, Asier, eta, ez zuten sinisten, azkenean haiei harremanetan ipini nien, eta Euskaldun guztiei berritzar hori eman nien. Pentsau atxo gauean, egunean gu buelinekin hitz eginda ja gure bilete guztiak geneuzkan, eta gero gabian ez zegoela hegazkin hori. Orain saiatuko dira Domekan beste hegazkin batean sartzen, baina arazo pilo bat dauz. Eta orain daukagun arazo larriena, esan behar dut, gu behintzat hotelan geratuko garela. Azkenean Arrasateko alkatea presioa handia egin du, eta zuzendaria hemen utxiko gaituela egoten. Baina orain arazo larri bat daukagu. Gu adibidez Domekan Madrilera goaz, Iberia batekin. Eta atxotik itxi dituzte alokatzeko kotxe guztiak. Ezin dira kotxeak alokatu, ezin duzu taxi bat hartu, ezin duzu transporte publikorik hartu, dena beteta dagoelako eta bakarrik bidai bat dagoelako egunean, eta datorren asterako ez dagoela esebez Bilbora juteko. Ezin zaitu inor zure bila etorri, hitz egin dugu Guardia Zibilekin, hitz egin dugu Polizia Nazionalarekin, hitz egin dugu Kanariasetakoekin, Madrilekoekin, hitz egin dugu radiotaxisekin, ez dakit, ja supernekatuta nago, ezin dut gehiago, eta norbait laguntzea gure badu, ongi izana izango da, baina ni behintzat ja lasai ingo naiz, eta ateratzen dena aterako da. Eskerrik asko, Lanzarotetik. Gu Euskaldun familia bat gara, eta Lanzarotera etorri ginen, eta orain etxera itzultzerako orduan, Euskal Herria itzultzerako orduan, bideodan hegaldi danak anula biloskuez. Ez dugu aukerarik Euskal Herriera bueltetako. Orduen, konpainiak ez dute erantzunik, ez dute soluziorik emoten, eta inork ez delegazion del gobierno, ez Eusko Jaurlaritzak, ezin dugu urten irlatik. Gure egoeran, Euskaldun pilu edauz beste hotel batzuetan, eta gure egoera berdinen dauz, erotxarrau. Ikusten duzuen moduan, hemen gure hotelien ez da geratzen inor. Gu bakarra gara, geratzen garen hotelien, eta bixer hotela itxe egiten dabe, esan di zuzendaritxe lehen telefonoz. Orduen, ez dakite zerrengo dagun, ez nora jungo garen, ez ezer, baina ikusten duzuen bezala, hotela
ez dago inor, eta bizarritxe egiten dabe guztiz. Gure egoeran, esan duten bezala, familia pilue dauz, eta ez diguna normala iruditzen da, zelan ezin dagun estatura itxuli, Euskal Herrira itxuli. Ikusten dugu amendik hoteletik beste herrialdetako buelo danak urten dira, bai alemanak, noruegarrak, finlandiarrak, inglesak, dana joan dira, eta Euskal Herrikoak hemen gauz, ezin urten. Orduen, ez dakik nork dekon erantzunkizuna, ero nork zeo zer egin behar duen, baina mate-mati laguntza eskatu, ez dakik laguntza eskatu ero euren biderra indizera, eta obligatu ditxela konpainiari etorten. Gure bile eta etxera itxultzie. Bakarri nahi dugu etxera itxultzie, ez dugu beste zerrezkatzen. Etxera itxultzie. Gu hona etorri ginenien, ez zegoen baper restrikziorik. Ez zegoen restrikziorik, ez alarmagoerarik, ez ezer. Orduen eskatzen duguna da, gure abide bat etortie, gure biletiek etortie, zenik biletiek etondino, baina bueloek antxela baiten da, ez dauz buelorik. Igual, ez dakit, 15 egunien ero, sartzen zara eta ez dauz. Gainera, Bilbora ez dauz, itxemiko zen Bartxelonara eta Bartxelonara bidez. Orduen eskatzen duguna matematek, ez dakit nork, ero gobernu baskoak, ero gobernu espainiarrak, ero dana dalakoak, guri etxera eramatea. Ero, eurek ez, obligetie konpainiari gure bila etorteko eta eramateko. Venga. Caixo, somos un grupo de vascos atrapados en este hotel de Lanzarote. En concreto aquí estamos 4 familias y bueno, hoy nos hemos atrevido un poco a salir a las instalaciones del hotel, que solemos permanecer atrapados en nuestras habitaciones sin salir, con críos, ya sin críos es duro, pues con críos mucho más. Y bueno, nuestro problema es que muchos tenemos hasta 4 vuelos cancelados. Aquí todos los gastos corren a nuestra cuenta y el hotel, hoy estamos aquí, pero puede cerrar inminentemente. Así como hoy estamos aquí, mañana nos pueden decir que tenemos que salir. El problema es que el gobierno vasco nos dice que seguramente para el lunes tenemos un vuelo y resulta que el gobierno canario, por otro lado, nos delega. Entonces, nada consta por escrito y aquí cambia la información cada 2 por 3. Solo queremos volver a nuestras casas.